Bueno, Aitor, ja telebistan hilabete batzuk daramazu. Espero zenuen bezala da? Espero nuna baino lan gehiago dago. Ze uste zenun, guk lan asko egiten dugu kamaran aurrean, eta kamaran atzean daudenak, etxekok ez dukete ikusten, kriston lan egiten dute. Gaur ikusiko dute, bai? Erakutsiko diogu? Bai, guazen. Venga, bagoazen. Hauetere lan apila bat egin gu aurrean ateatzeko, beraiek lan egiten dute, Bai. Bueno, Xabi, ja hirugarrena da, ondo egin dugu? Venga, ba, ona da. Ona da, venga, txokala, ongi. Hirugarrena, pixkako ez da zaigu Aitorre, baina, bueno. Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I had enough of you, enough to last a lifetime through. So what do you want? Bai lan egiten dula. Zemo! Zure lana, azafata baten lana, ze lana da, zer egiten duzu? Takat hemen beida zerrenda hau. Gauko zerrenda zeintzuk etorriko diren. Oidaz. Eta ni ateatzen naiz, harrera un bat itea. Begira, Eta oidan ere lana. Programa askotako jenerekin ibilizia, ez da? Bai, sorgin helaratza, esta es mi gente, nos echamos a la calle, oain bibazue, gure kasa, gutarrak. Hogeita lau urte, Aitor. Eramango gaituzu makiajera? Hombre, por supuesto, nire lana da, eta zuekin jongo naiz. Venga, nondik Bai, eba? ez du, mendikan jongo. Venga, mendikan jo. Beira, goi hortan tortorika dago. Bueno, baina, zein da zure eguneroko lana? Hemen makilla hoite deu, telebistan ateatzeian pertsona guztiai, eta programa eta etortzeian gonbidatuak eta aurkezliak, pasatzeia hemendik lehenengo guapo jartzea. Aizu eta Maia, ze diferentzia dago hemen telebistan makillatzea eta kanpoko makillatzea? Pixka gehiago markatze duzu, fokuagatik eta hola, tonua eta iguala hoite deu pixkat, hautzak emate egiteu ez brillatzeko hainbeste. Aitorrek batzutan eskatzeigo, Bai, pixkat moreno jartzen. Cuidao, Aitor, zergatik, gehiagik gustatzen zeolako morenito? Oso txuria ikusten ezelako. Ongi da. Perfecto, Aitor. Oso guapo zaude. Eski nila guapoa naiz. Feliz egin. Ongi etorri miruzela, Gabon! Uste dut Xabier eta Maia lehenean saiatzen ari direla, Aitor. Ara, mentxe da, Aitor. Hauxe da kontrola, begira. Zenbat telebistata dauden. Hemen egoten da zuzendaria, errealizadoren laguntzaria. Xabier, arratsaldeon. Kaixo, ondo? Ondo. Bai. Zein da zure lana? Horbean gertatzen ari den gauza asko batera, ez da? Egiten dugula da ipuin bat kontatu. Eta Xabier, zuzeneko programa batean igual presio handiago izaten da, ez? Bai, segun-segunetan bai, hortzen da. Akatsa matu egiten Esan dira, bada. eta bueno, baina aurre egin behar duzu eta... Bai. Zenbat kamara daude, hemen platoan? Gaur 6. Nola egiten duzu hainbeste kontrolatzeko, Xabier? Bueno, koreografia jarraitu eta aurrera egiten dugu. Aizo, badakit guain tita batean zuzenen hasiko Bai, bai, zaretela, pakean utziko, bale? Bale, eskerrik asko. Zer bat, venga. Hemen gabe kamerinotan nik. Bai, ben ikusten dut Julian Janzi, Claudio Landa, eta begira, Albina Estarda. Hemen da Balbina. Iepa, Arratsaldeon! Hombre, kaixo! Zer modu zaude? Oso ongita zuen. Aitor eta biok honera etorri. Hau da zure kamerino, ez da? Bai, hori da, menari ginen gidoia repasatzen, cariño. Claro, zu ezaguna zea, baina zein da zure ondokoa? Hombre, pues hau da Jona Mutxastegi, cariño, nire erredaktorea, nire sekzioaren burua, burmuina. Jon, zein da zure lana? Bueno, nire lana da pixkat Albinakin batera, sekzioa horrela emantea. Ideia pilatu, pentsatu, gidoiak idatzi, eta bion artean reportajea egiten dugu. Gu sortzen dugun, egingo dugun bideoa eta, baina gero berak egiten ditu deia guztiak, berak bidaltzen dit gidoia, esaten dit, benga, ordu honetan, hemen ingo dugu elkarrizketa, gero ingo dugu, dena superongi eta superordenatuta. Albina gu baino lana gehiago egiten dute. Bueno, gehiago zakit, guk ere lan handia egiten dugu, hori da, diferente. Igual zailagoa. Guk ere badakagu erredaktore bat, Xabi. Zoragarria. Gordeta ibiltzen da, ez da trebitzen kamaren aurren ateatzea. Ja. Bueno, zeingo dugu. Venga, jo, gero arte. Bueno, Aitor. Gure gaurko galdera zen, nolakoa den telebistan lan egitea. Ta ni nire iritzia emango izut. Niri asko gustatzen zait, oso polita da. Oso polita da, baina gogorra da baita, Gogorra da baita, ordu asko dira, baina polita da.